Ongi etorri Jadoti bira, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean. Jadon bultzatutako ekintzen berri eman nahi dizuegu. Klaseko ohiko hausnarketez gain, debatzeko laugarren mailako irakasleek Erandioko udalak antolaturiko ekitaldian parte hartu dute. Eta bertan manifestu bat irakurri dute euskaraz, gazteleraz eta ingelesez. Ikasleek azpimarratu dutenez, emakumeen aurkako indarkeria matxista eta sexista guztiak desagerrarazteko eta berdintasuna lortzeko denon inplikazioa beharrezkoa da. Jadotarron ustez, pertsonen berdintasunean oinarritu nahi duen herri bat izanik bere ahotsa altxatu behar du edozein motatako erasoen kontra. Hortaz, manifestuan azpimarratu dute beharrezkoa dela gizarte osoa gai horretaz sentsibilizatzea eta pertsonon artean berdintasuna, errespetua eta askatasuna sustatzea. Hau da guztia Jadoti bin, eskerrik asko hor egotagatik eta hurrengor arte.